Diktadura garaiko guk ditugun oroimena, identitate arrotza nahi ziguten guri ezarri, eskubideak bukaturik, euskaraz ezin hitz egin, demokraziazko bidea genbiltzan eraiki nahi, hiri handitan lehenik, Andrek hementsuak hasi, legea finurraturik, euskaraz eskolan ekin, berehala zabaldu zen, herrietan horren berri, gazte guraso elkarturik, sator gizazare egin. Kolore ezberdineko herritarrugari bildu, baliabide sos lokala bildu eraiki egokitu, tombola herrifa taberna beti bazen hor zeregin, udalekoak ezin ahaztu, euskara helburua eginik, mugimendu herritarrak ikastola sortu zuen, parte hartzaile eredu, oinordeko hartu zuen, bere anima berriz, gurasoak ziren Franco, bertso hauen bitartez, bihotzez eskerrik asko. Mugimendu herritarrak ikastola sortu zuen, parte hartzaile eredu, oinordeko ordu zuen, bere anima berriz, gurasoak ziren Franco, bertso hauen bitartez, bihotzez eskerrik asko.